Bi kanporaketetan lortutako puntuen ordenaren arabera joko dute panelean ageri den orden honetan. Jo beharreko piezak, Bizkaiko trikitixa, porrusalda, fandangoa eta harina-harina. Jose Mari Iriondok 23. txapelketa honetarako sortu duen fandangoak Garasolo du izena eta denek jo beharreko pieza da. Epaimaiko kideak Jose Mari Iriondo bera, Imanol Urkizu, Manu Iztueta eta Carlos Sánchez. Prest dugu jada lehenengo bikotea, Getaritik datoz, Jone Urbieta soinuarekin eta Izarol Estaio panderoarekin, txalo bero batez hartuko ditugu. Jone eta Izaro bikote gera du, Getaitik datozen bi printzesak, gaur gu gainditu behar gaituztenek, ez dituzte baterian erresak. Lara la la, lara, lara la la, lara, lara la la, lara la lara, lara la la, lara, lara la la, lara, lara la la, lara la la. Badaude bi, aipatu beharrak, bete gaituztenak gu, hemen da indarrez, bihotzetik esker beroena, indakuagatika, izerreta inez. Araña federak ekarri dituzte
arazoaren hizkuntza. Enkantea hasi saltzaile dute hitza, baina itxasandre bat ozenki zaie mintza. Gaur nahi beste, ohar zaitezte, zue bizitzeko gugaltzen dugu bizitza. Lehatzala euro eta egan luxeak hiru, ongi dakizue ez dela anitziru. Hiperla super, merkatu horiek, izerdia merke erosten ari zaizkigu. Bizkaiko trikitisarentzat 29,7 puntu.